Dikotomia baten edo aurkitzen naiz. Ni Lekunberrikoa naiz, Nafarroako iparraldekoa, ipar-mendebaldekoa, eremu euskaldunekoa, baina Iruñean ari naiz lanean, eta orduan egunero etortzen naiz Iruña. Alde batetik nik Lekunberrin nire ingurunea oso euskalduna da, lagunak, familia, danak dira euskaldunak, orduan eremu hurbil hortan oso erraza zaite euskaraz bizitzea. Aldiz Iruñera etortzen naizenean egunero, lana euskaraz egiten dut, euskara irakaslea naiz, orduan lankideak ere euskaldunak ditut, eremu txiki hortan lan barruan oso erraza da euskaraz bizitzea, baina lantokitik ondoko tabernara joan kafe hartzera eta hor aldaketa ezinbestekoa da erdera jo beharra. Nik badut adibide bat, orain dela 3 aste hilabete bat izango da, ez da urrunekoa ere. Deitu nuen 112ra, medikuak hartatu nintzen eta ordan erderaz hartu zidaten telefonoa, eta nik euskeraz egin nuen. Eta ordan berak erderaz jarraitu zuen. Da nik apropos galdetu nuen nahizu. Berak esan zidan, ¿me hablas en castellano, por favor? Eta nik esan nuen, bueno, pues preferiría poder hablar en euskera. Eta orduan bere erantzuna, eta nahiko gainera tonu, ez dakit, txulesko batean edo, pixka eta arrotuta edo, esan zidan, bueno, pero ¿tú qué quieres? ¿Que te atienda un médico o que te hable en euskera? Lehenengo zera sorpresa da, lehenengo erreakzioa. Eta segidan esan nion, bueno, pues yo quiero un médico que me atienda en euskera, a poder ser. Baina jasan behar izan hori, sartzen zaizuelako gauza bat, zer gaizki egiten ari naiz, edo eskisito egia jartzen ari naiz, edo ni privilegio bat eskatzen ari naizela, ni ez naiz inongo privilegioa eskatzen ari. Hori litzateke zerga gutxiago ordaintzea, ez dakit, Tafallan bizi zarelako. Eta tafaiatarrek zerga gutxiago pagatzea gainerako nafarrek baino. Hori privilegio bat da, baina horrelakorik ez dago inon. Bete beharrak denontzat dira berdinak, baina esan bezala eskubideak ez. Legeak aitortzen dit eskubidea hizkuntza horretan aritzeko, eta nik eskubide horri eutsi nahi diot. Eta eskubide horren erabilera egin nahi dut, baina gero realitatean ezin dut. Uste dut hori Nafarroaren zonifikazioaren ondorioetako bat dela.